Kaixo arratsaldeon, gaurkoan Lucía Baskaran idazlea etorri da gurera bere azken liburua aurkeztera, Gorputz Madarikatuak diturikoa. Kaixo Lucía, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Ondo, bai. Vale. Pozik. Ba, nahi duzu, hasiko gara elkarrizketarekin? Noski. Vale. Kontego zuen eta bain, ba, zer liburuz doan liburu hau? Bueno, ba, liburu hau, ni Bartzelonan bizi izan nintzen, eta lagun batek kontatutako historio batean hasten da, ezta? Historia, benetako historio bada, emakume eta gizon bat ezagutzen dira, bera, euren nera bezeroan, eta ja, hogeita bostu eta sei urterekin, bada, euren plana da, eskontzea, umeak eukitzia, eta etxe bat erostea, ba, bueno, etero arauaren plana, ezta? Gizona istripu batean hile egiten da, eta emakumea zen da, ba, harremanak eukitzen bere gizonaren anaiarekin, hau da, bere koinatarekin. Eta obsesionatzen da, aurdun gelditzeko ideiarekin, ze pentsatzen du, konbentzituta dago, horrela hildakoa ba, bizitzara ekarriko duela, ezta? Neri historio hau ba, ba, impactatu zidan. Impactatu zidan, ze emakume hau etzan emakume, oza, emakume normal bat zan. Zan ez zeukan inungo arazo psikologikorik edo, orduan, nire buruari galdetzen nion, zein izan da emakume honen prozesu mentala horra iristeko, ez da? Eta, bueno, ba, bildur nintzen, ze emakumeen historian ikustet nire gan oso urruti dagoela, hori pentsatzen nuen, eta bueno, ba, hasi nintzen ebitatzen. Ez da, osa, nintzen lana bat neukan Bartzelonan, argitaletxe batean egiten nuen lan, baina jatu zen momentu bat, nun historia behin eta berriro ba, burura etortzen zitzaidan, eta erabaki bat hartu nuen, Bartzelonan laga nuen, eta aitaren etxera bueltatu nintzen, behintzat saiatzeko, ez da? Idazten. Mm-hmm. Zine esango zenuke direla edo dela historia honen gai nagusia edo nagusiak? Bueno, gai bat baino gehiago daude, ze historia hau, historia originala nik hartut abia puntu bezala, baina gero baneuzkan lantzeko gai batzuk eta nahiko argi neukan ba, gai batzuk nire idazkeran lantzea nahi nituela, emakumen arteko adiskidetasuna da nik uste gai nagusienetako bat, ze uste ez daudela hainbeste historia lan emakumen adiskidetasunei inguruan, eta gainera dago ba, gure iruditegian ba, badaude esaera batzuk edo ba, emakumeak guren artean ba, gaiztua gehala, eta bueno, olako historioak, eta argi neukan ba, hori izango zala gai nagusienetako bat, eta gero ere osea, nik egiten dut apostu bat, laguntasunaren apostu bat, eta familia tradizionala jartzen dut, ba, saiatu naiz jartzen ba, kuestionatzen, ez da? Mm-hmm. Ze usteet, familian ba, violentzia asko daude, eta violentzia, eta ez dira, violentzia honen horren ingurutan hitz egiten da daukagu ideia ba bueno etxeko gazteleraz da hau itzulpen bada baina bueno bai etxeko gauzak etxean garbitu berdiela ezta eta bueno honetzat lagunak edo batez ere heldutasunean dira zuk aukeratzen duzun familia eta hori ba bueno hori buruan neukan idazteko bai, hasi nintzen nire idazten. Uh-huh. Novela honekin irakurleari zer transmititu nahi diozu? Ba, bueno, nik nahi nuen historia bat kontatu, eta pertsonakiak lantzerakuan ba, konturatu nintzen, bueno, novela, nik uste novela koral bat dela, pertsonaiak nahiz eta gutxi agertu, ba, bakoitza bere historioa daka atzian, ez da? Orduan, nik transmititu nahi niona, bueno, ba, historia bat kontatu eta gero, bai, ba, ikustarazi
emakumeen bizi dugun biolentzi txiki horiek ba, fikziora eraman. Ze azken urte hauetan ba, entxegu feminista asko irakurri izan dut, eta ba, neukari ideia, bueno, hau fikziora nola eraman dezaket, ezta? Bai. Esan duzu, fikziozko novela bat da, baina abia puntua kasu erreal bat da. Orduan esango zenuke, ez fikziozko novela bat dela, edo errealitatea eta fikzioaren arteko tarteka marketekago historia bat dela. Bueno, nik aukera izan nuen emakumea elkarrizketatzeko, baina ez nuen naiz fikzioa, netzat fikzioa da. Eta nik uste, bueno, zer den eta zer ez den fikzioa oso tramposoa dela, ezta? Objetibidadea eta fikziora. Nik uste, beti dago idazlearen edo autorearen ikuspegia, beti sartzen da hor, naiz eta objetibidadean ez da existitzen. Da, bakoitzak bere esperientzia bitala dauka eta hortik idazten du edo hortik kontatzen ditu gauzak. Orduan fikzioa da, baina noski nere inpronta da, baina obra guztietan bezala, uste dut. Autore esanguratsuen bat izan duzu irizpide novela hau idazteko? Bai, tonua aurkitzea, ba, bueno, denboratxo bat emanuen tonua aurkitzen, ze nire lehenengo eleberriaren tonua ba, oso markatuta dago, ez da? Orduan nahi nuan hortik atera, eta hortarako ba, fijatu nintzen, ba, batez ere jankan, ez dakite ezagutzen duzu, La Vegetariana oso liburu ona da, Gillian Flynnen liburuetan, ze daukate ba, iluntasun puntu hori, eta nik hortik nahi nuen abiatu historioa, eta gero, nola, argi neukan pertsonaiak landu nahi nituela, ze batez ere partirren ere, nire lehenengo leberrian, ba, protagonistaren ahotsa oso potentia da eta beste pertsonaiak daude apur bat ba, orbitatzen, baina ez dute hainbeste eragiten traman. Eta bai, gorputz madarikatuetan ba, nahi nuen ba, korala izatea. Eta hortarako, fijatu izan naiz, Elena Ferranteren liburuetan, ze pertsonai piloa daude, eta batzuek ez dute, ba, pare bat lerro dute trama guztian, baina esanguratsuak dira. Eta, bueno, ikustete, bueno, oso liburu honak bi, eta oso Ferrante oso idazle hona da, eta gainera oso maistra hona da, ere, uste dut. Hola, gui. Gero ere, liburu idazteko erabili izan duzu lehenengo pertsona. Horrela, ezaugarri hau, gertutasuna iradokitzeko erabili duzu? Ba, bitxu, lehenengo pertsona aukeratzea, bueno, nire lehenengo leberria ere, lehenengo pertsona dago idatzita, nik arte dramatiko ikasi nuen. Orduan, egin dudan ariketa da, nik nahi nuen zan ulertu edo ulertzen saiatzen emakume hau. Orduan, nik uste nuen bere oinetan jartzea ba, ona izango zala ba, prozesu hortarako. Ez da? Oain adibidez, ari naiz saiatzen hirugarren pertsonara jotzen, baina bai, osan ere nire interesa hortzen zergatik emakume hau hartu ditu erabaki horrek. Orduan, hori egiteko nik uste dut empatia ariketa bat inberdela, eta, bueno, ba, interesgarria da zure ba, beste pertsona baten oinetan jartzea, ez da? Aski, aski. Gero ere, estruktura kuriosoa da, zeren iragana eta horren aldia tartakatzen dituzu liburuan zehar. Zer dara aukeratu duzu estruktura hau erabiltzea? Ba, ritmoan, nik, bai, estiloan, bai, ritmoan asko fijatzen naiz. Eta nik esango nuke hor jartzen dudala ia nire indar osoa eta hola idatzita iruditzen zitzaidan ba, ritmoa askoz ere azkarrago zala eta askoz ere ba, irakurtzeko ez dakit, ba, gehiago gozatzen duen. Bai, baina ez bakarrik idazle bezala baizik eta irakurlean oinetan jarrita ba, esaten, ba, bueno, hau ematen dio irakurketari ba, ritmo bat, ez da? Dola gutxi ez ezinen idazten, autore gaztea zara, baina, du nahi dizuke, ea zer kanimatu zintuen novelak idaztera? Ba, bitxu, nik ez dazkat ikasketa, bueno, ez dintan unibertsitatera joan,
16 urtekin lan nituen ikasketak eta arte dramatikoen nuan, baina kurtsoak eta, osea, etzan ofiziala. Orduan, bueno, Madrila jo nintzen bizitzera, oso gazte, eta bueltatu nintzenean 21 urtekin Euskal Herrira, ba, depresio bat diagnostikatu ninduten, eta ez nekin zer egin ere bizitzakin, eta idazketa beti izan da, bueltatzen nahi zen gauza, hau da, nik erasin nintzen idazten 11 urte nituela, eta nik uste da, idazketa dela nire bizitzan mantendu dudan gauz bakarra, ez da. Orduan, ba, 24 urtekin pentsatu nuen, bueno, ni badakit idazteko gai naizela, baina ezin dut demostratu, ez, hau da, ez nik ez kazetaria ez ezer, ez dakate literatura titulo bat, edo orduan apostu bat ingin, izan nuen, bueno, ba, eleberri bat idatzeko, ze badakit gai naizela eleberri bat idazteko, eta nola, bajan neon, ba, ba, horra ezin nintzen, bai. Bueno, apostu ondo dara zaizu. Bai. Gorpuz malaikatuak da zure bigarren liburua. Bai. Partir izan da lehena. Eta bietan, ba, gorputzak, emakumeak, aurkikuntzak ageri diren kontzeptuak. Daude, zuretzat, zer suportzen dute kontzeptu hauek? Bueno, lehenengo eleberria idatzi nuenean ez nintzen hain konstiente gaiei buruz, bain bai. Baina lehenengo liburua izan zen oso ba, erraietatik eta oso intuitiboa eta uzet beste idazleekin ere hitz egiten ba, ba, lehenengo nobelak horrela dira apur bat, ez da? Osa, partirrekin ez nuen ariketa, de, bueno, gai hauek landu nahi ditut, edo gorputz madarikatuekin, bai, baina partirrekin ez. Orduan, ez dakit, bai, osa, netzat, adibidez, bai, nahi nuela gorputz madarikatuan, ba, horregatik jartzen ditut aipuak, eta horregatik aipuak ez dira historiaren osagarri bat, baizik eta entxeguatik ateratzeko aipuak dira. Zein nahi nuena adierazi da, ba, nire pertsonaiak jasaten duten violentziak ez dira da nire pertsonaianak, baizik eta emakumeak sistematikoki jasaten dugun violentziak, ez da hor, bai zeula ariketa bat, bai. Esan dezakezu orduan, bigarren nomen lau intimoago dela, lehenengoarekin konparatuz? Ez dut uste. Ez dut uste. Ze, lehenengoa autofikzioa da zan. Osa, nire bizipenak ba, fikzionatutak, baina orduan, intimoago, igual intimoago zan niretzat lehenengoa, bigarrena baino, bai. Bai. Egun honetan hitz egin da, ba, kontzeptu bat, inguruan, ba, adibidez, emakume hilektuaren kontzeptua, gorpuz, seksualitateai ematen zaizkien ba, kantxa guzti hori, publizitatean, telebistan. Zuk, emakume eta idazle bezala, zer diozu gai hauei inguruan? Ba, bueno, eske dago, zer diodan, oza, zein da nire iritzia... Iritzi pertsonala. Ados nago ba, objektifikazioarekin, hori errealitate bada, noski. Eta nik uste dela feminismoaren arrakasta badala ba, gai hauei buruz. Ari gara hitz egiten, ja publikoki, ez da publikoki eta ez bakarrik publikoki, baizik eta bueno, mainstream izendatzen dugun hori ere ba, gaiak daude. Baina nik uste dut kontu handiakin ibili behar garela, ze badirudi ba, emakumeak gehiago ari garela idazten eta gai hauek ba, pilpilean daudela. Baina gero, zifrak ikusten baldin badituzu, ba, zenbat emakume idazle garen edo zenbat saltzen dugun edo espazio publikoan ze toki hartzen dugun eta gauzak ez dira asko aldatu, eh? Ja. Bai. Baina uste duzu etorkizunean aldatuko direla gauzak? Ez dakit. Ez dakit, oza, nahi, niri asko posten dit, asko posten ditan partea da, ikusten ditu dela neska gazteak, ba, diskurtso oso potente batekin, eta ja, identifikatzen dutela violentziak guk ez genula identifikatzen, ez da? Ba, hori, ba, ligatzeko, ba, tabernetan jasaten dugun violentzia hori guztia, ba, eureke, badakit,
badakite violentzia dela, eta ez dela normala hori jasatea, eta guk ez genekin, ez da? Orduan, hori ikusten dut, niretzat hori da interesgarria. Gero ja, titularrak eta bar, ba, ez nahiz asko fidatzen. Bueno, asko ikasi dugu, baina nahendik ere, asko daukagu ikasteko. Bai, asko, bai. Ja, etorkizun ere begira, zure urrengo proiektuei buruz edo zer kontakutuko diguzu, edo orain momentu honetan lasei zaude liburu honek hau aurkezten? Ari naiz ja hirugarren eleberriarekin, eta baina oraindik ari naiz saiatzen, osea, ariketak egiten ari naiz, ba, gauzak probatzen, nire zona de konfort izeneko hori ba, ateratzen, eta bueno, ari naiz idazten, baina oraindik oso goiz da. Hirugarren liburu hau, lehenengo eta bigarrenarekin konexioa edukiko luke edo beste gai mota bat da? Beste gai mota bat da, pertsonak desberdina dira, baina bueno, bai, beti dago inpronta gai hori bai. Guziko dugu, orduan. Ez dakit beste zeo zer daukazun komentatzeko. Kez? Ba, Lucia, placer bat izan da zurekin bai, hitz egitea. Eta horrengo gakoan, hirugarren liburu ateratzen duzunean, hemen egoten zaren. Bale, ba, mi esker. Zuri.